argazkilaria, nik esango nuke argazkilaritzaren teknikak erabiltzen ditutela proiektu ezberdinak garatzeko. Eta azken aldin eta kasu honetan bereziki funtzio sozialak dituzten proiektuak aurrera ateratzeko erabiltzen dut argazkilaritza. Iruditzen zaitelako azkenean sormena dela kanal bat gauzak mugitzeko. Jaso nun proposamena izan duzan egitea mural handi bat Astigarragako emakumeon plaza berria izango dan hortan, ez? Nahiko hasieratikan garbi ikuste genuen prozesuak parte hartzailea izan behartzula. Hasieran hartu zuten parte edo izena eman zuten 250 emakumek deialdi atera eta 4 egunetan edo seitu. Hasi ginen argazki saioak egiten, hasieran 15-20ko taldetan. Argazki saiotan saiatu geha dinamizatzen. Gure helburua izan du da, pixkat magia sortzea, energia, esan duguna. Eta, netzako hortan imprescindiblea izan da gu mugimenduan jartzen. Orduan, ariketa oso sinpletatik, egin salto txiki bat. Eta, salto txiki batetik geho besua luzatu, geho bota bukaeran ja, poderosa total, ez? Orduan, egia esan, uzkurtuta etorri dela jendia, baina lortu dugula pixka jendean martxan jarrita, oso modu naturalian pasada, eta jendia egia esan oso eskertua ez dakit, ondo pasatu. Saiatu geha adin ezberdinetako emakumeak sartzen, limiteak jartzen dituzten emakumeak adierazten ere bai. Indarra, goxotasuna, energia kontraste ezberdinak, eta aliketa zabalena zehatzea. Badago Astigarragan aritu izena duen kolektibo bat, lan handia egin duna, emakumeen aurkako indarkeria salatuz, emakume kolektiboekin eta emakumearen inguruan lan handia egin duen kolektibo bat gainea txiki hasi izan zerbait mundu guztira zabaldu den proiektu bat da. Eta kolektibo honek matazak egiten ditu, eta mataza horiek ere adierazi dira mural hortan. Eta azkenian argazkiak egiteko erabili ditut argazki kamera digitalak, eta probatu dut baita ere kamera analogikoekin lana egiten. Kamera analogiko interbenitu edo tuneletuekin. Egia esan, diseinuaren zatia oso komplejua izan da oso laboriosoa. Eta, azkenian, pieza gora, pieza bera, eskubiago, horiago, urdinago, moreago, hortxe ibili geha burrukan. Eta, planteatu da diseinu bat. Asmoa zen pixka bat diseinu horrekin esperimentatzea. Eta, eskuzkotasun pixkat ematea, eta horregatikan Iñaki Rifaterra litografoarekin kolaboratu dut. Egin nolabait ere haitu ginen kolorekin eta pigmentoekin esperimentatzen. Eta, eman genion gure buruari aukera esperimentatzeko litografiarekin. Eta, emaitzak etzian izan aurreikusi genitunak, eta, azkenean egin genuen diseinu originalarekin egin dugu aurrera. Eta, orain kristalean serigrafiatuko da. Irudia kristalean inkurustatuta joango da. Orduan, azkenean aukera hartu zen, azkenean nahi dugulako irautea, ez? Muralak denboran. Eta, kriston lana izango da baita ere, azkenean 45 metro dia, orduan inbartia ez dijoa dena segido, zatika joango da, montatu behar da ikustala baita ere, irudiak jarraipena izateko. Azkenean, irudiak ez dira baldosa individualak, jarraipen badaukare bai. Pentsatu nahi dut, muralak transmitituko dula Astigarragan bizitzen ari den
prozesu hori, eta nik esango nuke dela ilusioa momentu honetan. Jendeak bere sentitzea murala, hori gustuko litzaidake, horretarako egina dago, murala denontzako da, denona da, denon artean egin dugu. Eta espero dut, ilusio hori piztea, eta gogo hori piztea, eta identifikazio hori piztea emakume eta gizonen